Bai, Jose Javier, hirugarren galdera. Zer aldatuko zenuke, zer aldatuko bazenu behintzat, lehen sektorean, Euskal Herrian, Euskal Autonomia Elkartean lan egiten duten enpresetan, ez? Enpresa, fundazio, elkarte, beraien artean elkar laguntza, edo zer aldatuko zenuke? Hombre, nik ikusten dudana da, lehen sektoren inguruan, Euskal Herrian batez ere, dagoela aparato handi bat, entramadu handi bat. Nire ustez, eta nire ustea da, ez dakit, handitxo izango litzake sektorearen tamainoarekiko. Erlazionatzen baditugu sektorearen tamainoa eta sektorearen aktibitatea, eta inguruan dauden enpresa, administrazio, fundazio, soziade, danak nik izango nuke aparato handitxoa dela. Behin hori garbi utzita, zer ikusiko nuke, iruditzen zait baita ere, batzutan enpresa horiek norbera bere lanerako dela. Helburu orokor bat ez dela finkatzen. Zein da helburua enpresa hori denana? Izan beharko litzake lehen sektorea eta lehen sektorearekiko lana egitea, eta lehen sektorea aurrera ateratzea. Askotan iruditzen zait enpresa bakoitzak bere helburu partikularra dituela, bere helburuak aurrera eramate ditu eta helburu orokorra ahazten dugu. Gero gaina iruditzen zait, denen arteko koordinazio ez dela hain ona, koordinazio eskasa izango litzake, eta helburuak orokorra planifikatuz gero, denak linea berdinan lana egitea. Utzi, elkarren arteko liskarrak, utzi elkarren arteko ezin ikusiak ere bai. Nik uste lehen sektorean lekua dagoela politika eredu eta sistema guztientzako, politika mozkarriak egin gabe, eta nik uste denak emarko luketela zentzu batean, helburu batean dela. Eta bestalde ikusten dut lehen sektorearekiko baita ere burokratizazio izugarri dagoela. Badakit, ez dela bakarrik sektorean, beste sektore guztietan, baina emarko denukena da burokratizazio hori gutxitu, gauzak erreztu, eta gauzak, lehen esan dudan bezala, gazteak sektorean sartzeko eta sektorean daudenak lana gustora egiteko gauzak erreztu, baliabideak eman, burokratizazioa gutxitu, eta denen artean sektorea aurrera atea. Hori bai da helburu orokorra. Eskerrik asko, Jose Javier. Ez horretek.